Zalantzarik gabe, teknologiari esker denbora mordoa irabazi dezakegu zoriontsu egiten gaituzten gauzetan erabiltzeko. Lagunekin egoteko, kirola egiteko, edo norbere gaitasunak garatzeko. Hala ere, teknologia denbora baliotsu hori lapurtzen diguna ere izan daiteke. Gaztetatik gainera. Euskadin, 10 eta 15 urte bitarteko 10 nerabetik, ia 7 mugikor propioa daukate. Eta batez beste, 4-6 ordu eskaintzen dizkiote egunero, bereziki sare sozialei. Nolakoak izango ote dira gure oroitzapenak etorkizunean, gure bizialdiaren laurdena, edukiak ausaz eta kontrolik gabe ikusten pasatzen badugu. Gazteak dagoeneko jabetu dira. Ezinbestekoa da begirada altxatzea, denbora nola erabili aukeratzea, eta honekiten digunakin berriro konektatzea. EITB, gizarte transformazioan ekinean.